Bai, sinesgaitza dirudien arren 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako seme kutuna izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Eider Mendoza Aldundiko bozeramaileak adierazi du hori ez dela batere bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Ildo horretan adierazi du bertan bera utzi dituztela 1939 eta 1975 urteetan emandako hainbat ohorezko titulu altxamendu militarraren, diktaduraren eta gerraren gorazarrea egiten zutela argudiatu da. Alde batetik, Frankori emandako probintziako seme kutxunaren titulua kentzea. 1929ko uztailaren bateko erabakiaren bidez onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta hori indargabe uzten du gaurko erabakiarekin. Eta bigarrena, Frankoren Aldundiko ohorezko presidente izendapena kentzea. Hauekin batera bestelako aintzatespen, ohore eta sariak ere kendu ditugu, baldin eta balio demokratikoekin batera ezinak baziren, eta altxamendu militarra, gerra edo diktadura goratzea ekartzen bazuten. Joan den astean iragarri zuten biharko egunean ekitaldi fasista egingo zutela Donostiako Askatasuna hiribidean dagoen Kantabriko klubean. Hain justu Jesus Longira poliziak sinatutako eta Ni olvido ni perdon liburua aurkeztu behar zuten SND argitaletxe falangistak plazaratutako liburua eta horren hitzaurrea Martin Sáenz de Inestrias neonaziak idatzi du. EH Bilduk Donostiako udalera eraman du gaia eta bertan udalak onartu egin du ekitaldia arbuiatzeko adierazpena. PP alderdia izan da aurka bozkatu den bakarra. Hori hala, udaleko osoko bilkurak lehen puntuan onartu du ekitaldia provokaziotzat hartza eta arbuiatza, eta bigarren puntuan udalak berretsi du konpromiso irmoa duela memoria historikoarekin, antifasismoarekin, bake balioekin eta pertsona guztien giza eskubidekin. Hori hala, Kantabriko klubean aurkeztu hartzuten liburuaren aurkezpena bertan bera utzi dute eta horren ordez Bilboko Ertzilla hotelean egingo dute biharko egunean. Testuinguru horretan jardun koordinakundeak hotelaren aurrean biltzeko deia egin du ekitaldia hasi, baina ordu laurden lehenago. Baina Donostiako ekitaldia, liburuaren aurkezpena, bertan behera gelditu den arren ekitaldi fasista bat antolatu dute oraingo honetan alderdi ederren. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereila aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereilaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Patxekoren aurkako torturak dira. Kereila horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1973ko ekainean, 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die.
Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin betiko eman zioten eta horrela onartuta orain Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, Martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetsi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Gipuzkoaren desoreka konpontzeko. Goguakin sentitzen naiz, eta gaina, zerikusi handia daka baitare udal gobernu batean egondako esperientziatik udaletan ikusten dugu zein neurritan baldintzatzen gaituen gure bizitza eta gure aukerak eta gure gaitasunak ere bai aldunditik erabakitzen direnak, erartzen diren erabakiak. Eta orduan, ikusten da, nabari da, asko udal mailan ere bai, eta begibistakoa da, erresa da, gaina galdetuta beste udalerri guztiei, zer nolako desoreka sortzen dene bai lurraldean diru emanaketaren bitartez eta baitare zergaen bitartez eta aldundian, ez? Eta desoreka hori konpontzeko ere bai, nola ez, aldundira jo beharko da, Gipuzkoaren desoreka. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Hau da, kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek 3. herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Eta zentroene kontrolatuko lituzke batez ere enpresa transnazionalen impactu edo kalte ekologiko, lan arloarekiko, ekonomikoak, kulturalak, enpresa hauek eragiten dituzten orotariko impactuak, ezta? Eta puntu bereziki garrantzitsu bat izango litzateke giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Hainbat, talde politiko eta parlamentari guztiekin, ez daukagu orain ideia bat ketaren ondorioa zein izan daiteken, beraz gu goaz baikor eta pentsatzen proposamena ez dela inolako zoramen bat, besteen bat munduko hainbat lekutan antzeko proposamenak bultzatzen ari direla
eta beraz, erabat razonablea dela, eta orduan bakarrik geratzen zaigu eragile sozial gisa, talde parlamentari eskatzea euren baiezko bozka edo bestela, ezezkoan ez zergaitia azal dezaten, zentzuz, ezta? Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterrenak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Frantziako herritarren ia 70%ak gaitzesten du Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma. Leiurnal Dudimantze egunkariak argitaratutako datuak dira IFOP aholkularitza enpresaren inkesta batetik atera direnak. Parisko gobernuak pentsio sistema erreformatzeko egindako proposamena, besteak beste, erretiro hartzeko eskubidea, 72 urtetik 74 urtera handitu nahi du, 43 urte kotizatzea eta aurre erretiroak zigortzea. Proposamenaren kontra mobilizazio oso jendetsuak egin dituzte Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, urtarrilaren 19an abiatu zituzten protestak eta indartuta jarraitzen dute. Gobernuak baina reformari eusten dio eta Macronek ziurtatu duenez, pentsio sistema bermatzeko lan gehiago egin behar da. On appelle les carrières longues, les gens qui travaillent la nuit, avec du froid, avec des charges. On prend en compte ces différences dans le calcul. Mais dans l'ensemble, les gens savent que oui, il faut travailler un peu plus longtemps, en moyenne tous, parce que sinon on ne pourra pas bien financer nos retraites. Et à écouter nos compatriotes, si on ne travaille pas plus longtemps, quels sont les 2 autres moyens de faire? Prendre plus d'argent à ceux qui travaillent, les cotisations. J'ai pas compris que les gens avaient du gras. Non. Joan den astean, Frantziako Asamblea Nazionalera heldu zen lege proiektua eta martxoaren 2tik aurrera iritsiko da senatura. Bi astez lege berria eztabaidatzeko. Bada sindikatuek martxoaren 7an lurralde osoa gelditzeko deia zabaldu dute. Gerozta etekin gehiago aten nahi dau banketxeak, geroz eta plantilla murriztuagoarekin. Gero eta langile gutxiago gaude, presio komertziala nabarmen handitu da, eta talentu handiko langile askok alde egiten dute baldintza ekonomikoak okertu direlako. Gauzak horrera, langileok muturreko egoera bizi dugu. Orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko, eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko, eta gaur egun egora asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da.
Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testu inguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, Justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurko ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriek bezalako iturriekin CO2 isuriek mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunda handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako Estatu Batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere goranzko bidean dira. Horren aldeko apostua egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Aspertuak gira egoerarekin, anartean gazteak pasatu behar dute brebeta eta basoa, onduko hilabeteetan ez dute erantzunik horik jasangaitza da, orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten haukute, beraz, gure blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Haiek blokatzen dute, beraz guk, bai semurikoki blokatzen dugu, eta Bizanifor handeriarekin eta Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat basoari buruz, brebetari buruz, Parisetik. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urgunago joanen gira, eta beharroteriakin presgirela orain. Euskaraz, azterketak, Euskaraz. Europako funtsek finantzatutako proiektuak Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatuko ditu, horien artean dira Oria ibaia, Errobi, Urdazuri, Bidasoa eta hemen atzean ikus dezakezuen Urumea ibaia. Horren bidez, horren asmoa da, egoera zailan dauden arrainen habitata hobetzea, besteak beste presak eraitziz eta aldapak eraikiz. Arrainek beraien bizizikloa behar den bezala osa dezaten. Gizakia sortutako oztopoak kendu nahi dira, presa horiek kendu nahi dira esan bezala, aldapak eraikitzeko, eta horren kasu dugu Izokainen kasua, izan ere horiek atzera antzegin behar izaten dute ibaietan bizi zikloa osa dezaten. Hain justurola ibaian burutu dute proiektu hau eta ikus dezagun jarraian irudietan.
2022an izan diren eskariek nabarmen egin dute gora aurreko urteekin alderatuta, hain justu 2022 urtean Donostiako debizi bizikletak alokatzeko zerbitzuak 162ko hazkundea izan du. Horrek esan nahi du 2022an 788.000 bidaia egin direla debizi bizikleten bidez, 2021an baino 300.000 bidaia gehiago dira horiek. Eta horrek esan nahi du 96.000 kilometro egin zirela 2022an batez beste egunean 205 kilometro egin ziren. Erabiltzaileen artean nabarmentzekoak gehien erabili dutenak, debizi zerbitzagi erabili dutenak, 25 eta 35 urte artekoak izan direla. Hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21. Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan, hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritxu nintzun, zemat jente etorri zan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da, horretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan, ni horretxaz galditzenaz, oso berezi. Katapulta Tour Gipuzkoaren 8. edizioak formakuntza programa eta entxeguguneak izango ditu nobedade gisa. Katapulta Tour Gipuzkoa musikako eta formatu txikiko arte eszenikoetako programa da, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura lankidetza, gazteria eta kirol departamentuak eta Kutxa Fundazio bultzatzen dute. Programa honen asmoa da balioan jartzea eta sustatzea Gipuzkoako talentuak. Katapulta Tour programak Gipuzkoako talentuak balioetzi eta bultzatu nahi ditu, gaztei arreta berezia eskainiz, musikaren eta arte eszenikoen esparruan, eta Gipuzkoako eszena dinamizatzen lagundu, klubak eta antolatzaileak lagunduz. 8. edizionetan gainera aurkeztutako proiektuen errekorra gainditu da. 125 musikakoak eta 33 arte eszenikoetakoak. Horietatik baina 10 artista izango dira 8. edizionetan parte hartuko dutenak, 8 musikaren atalean eta 2 arte eszenikoetan.
Halaber programa Donostiako jazaldiaren 58. edizioan izango da. Jazaldiaren tokiko taldeak aukeratzeko prozesuaren parte diren tokiko 15 artisten nahiz 10 artista finalisten emanaldia babestuko baititu. Hautatutako artistei Gipuzkoako hainbat gunetan 4 emanaldi egiteko aukera ematen zaie. 400 euroko konpentsazio ekonomikoarekin emanaldi batengatik eta promozio bide bat grabatzeagatik. Gainera bere lanak zabaltzeko lan garrantzitsua egiten da. Bestalde aurten berrikuntza nagusi gisa prestakuntza programa bat egongo da eta entxatzeko espazioak erabilgarri izango dituzte hautatutako proposamenek, are gehiago babesteko profesionalizaziorako bidean. Gainera aurten Kutxa Fundazioko kluba aretoa ere espazio eszenikoen artean izango da. Belaunan espezialista eta mediku honenekin behin baino gehiotan egon naiz, tarte Mikel Sánchez, eta denen gomendioa argi izan da. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartuta gero, esan behar hau nire kiroli bilbide profesionala martxoaren 4 amaituko dela. Indarrean dagoen, kontratue, bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan dean erabaki gogorrenetakoa izan da, pilotera nintzen, naiz eta izango naiz, ez naiz, kantxatatik gehiagi aldenduko egizan. Kantxan bi aldetan oso maitatu sentitu naiz, eta hori bai taldekide eta bai zalei eskerri izan da. Eta, hau zapore gozo batekin izango diet, danai agur. Давался в условиях блокады и постоянных обстрелов. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Добрый день, прошу вас. Добрый день, уважаемые депутаты Федерального собрания, сенаторы, депутаты Госдумы. Обеспечение безопасности нашей страны из этого тяжелейшего конфликта. Но обернулось, как мы теперь видим, право жить на своей земле давался в условиях блокады и постоянных обстрелов, не скрывая. Gora doa, aspaldiko errepika, kapitalismoa ozonoa, Wall Street karbonoa. Langilearen zat, neurriak, murrizketak eta trabak, eta elitea elikatu. Immigrazio masiboa nunda integrazioa, prezian konzentrazio esparrua. Batzuen zate gazkin pribatua, besteentzat plastika zaharrezko barkua.
Bada, 12:30 pasata iritsi daguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean Miren Etxebeste daukagun, Elkarrekin Podemos, Ezker Anitza eta Aliantza Berdetik sortu den koalizio horretatik, Gipuzkoako makila eskuratzeko lehian sartzear, edo bertan hortze zaudela, ondo etorri. Bai, eskerrik asko. Tira, Irungo udalean ere aritu zara azken legealdian, gerosiago erreparatuko diogune batez horri, baina hasteko konta iguzu nola sentitzen zara erronka berri honen aurrean? Goguakin sentitzen naiz. Eta gaina, zerikusi handia daka baitare udal gobernu batean egondako esperientziatik udaletan ikusten dugu zein neurritan baldintzatzen gaituen gure bizitza eta gure aukerak eta gure gaitasunak ere bai aldunditik erabakitzen direnak, erartzen diren erabakiak. Eta orduan, ikusten da, nabari da, asko udal mailan ere bai, eta begibistakoa da, erresa da, gaina galdetuta beste udalerri guztiei, zer nolako desoreka sortzen dene bai lurraldean diruen banaketaren bitartez eta baitare zergaen bitartez eta aldundian, ez? Eta desoreka hori konpontzeko ere bai, nola ez, aldundira jo beharko da, Gipuzkoaren desoreka konpontzeko. Eta orduan ilusioarekin eta gogoakin. Hori ondo dago, berezik horrela heltzea, erronkari. Eta aldundia aipatuta, ez berri bat atzo bertan jakinarazi zigutena, edo entzuna izan zena, eta hau da, Gipuzkoako Foru Aldundiak Semekutunaren tituluak heldu diola Franco diktadurari, ez nola jaso duzu ezuek berri hori? Pozez, baina baitare pentsarazi behar dugu, 47 urte pasatu behar izan dira. Ia mende erdia horrek gogorarazten digu zenbat urtetan, ez da trantsizioa egon eta demokrazian, hainbeste urte egon da ere, gure instituzioetan eta egon direla frankistak izan direnak eta horrelakorik egitea moteldu oztopatu dutenak ere bai. Orduan, behar izan dira 50 urte eta ziur asko baitare belaunaldi aldaketa bat hori lortzeko. Pentsarazi daiteke ere bai, zergatik hainbeste denbora Euskadin, horrelako zer gertatzeko, galdu beharko zaio ere bai, EAJari eta PSeri zergatik behar izan duten hainbesteko denbora horrelako erabaki bat hartzeko, demokratikoak izan da eta bendi defendatu izan da ere bai, memoria egin behar dela, demokrazia babestu behar dela eta trantsizioa erabat osatu behar dela, zergatik itxaron duten hainbeste, nik galdetuko nieke, ez dakit, izango dituzuten hemen galdetzeko ere, baina galdera hori botatzen diet, zergatik itxaron duten hainbeste. Ganera hortxe geratzen da, eta erantzunaren zain bueltatuko gara, hauteskundei begira, izan ere, maiatzera begira koalizioan aurkeztu zarete ere, zer berri daka horrek? Gu beti hasieratik jaio ginenetik hasi ginen beti indarrak batzeko helburuarekin, argi dakago gure espazio politikoa anitza dela eta aniztasun hori jasotzen duna hautagaitza izan behar duela aurkezten duguna edozein instituzioetarako, eta espiritu horrekin jarraitu dugu eta gero frogatu dugu ere bai hauteskunde koalizioak osatzeko momentua iristen denean sortzen ditugula, hemen Euskadin gainera beste lurralde batzuetan baino lehenago eta hobeto askotan esan daiteke ere bai, baina horrek ere bai, gure osasun onaren isla dela, uste dut, eta hori da azken batean, eta baita ere, 3 alderdi elkartu gea, eta baina nola ez gure espazioa zabalagoa da, eta badakigu elkarteak, kolektiboak, plataformak, mugimenduak, herri plataformak ere bai hor daudela, gure isla, gure helburu berarekin aurkezten direla eta defendatzen dituztela beren helburuak, beren xedeak orduan hoiekin ere bai harremanetan gaude, agian ez dira sigletan agertzen, baina elkarlana hor dago eta bilera mordoa egiten ere bai eragile guzti horien babesa jasotzeko eta baita ere elkarlanerako bideak irekitzeko eta sendotzeko. Horri tiraka zure hautagaitza Donostian aurkeztu zenutenetan, eredu berri baten beharraz aritu zinen lehen bota dituzu hasieran gako batzuk, hautagaitzari begira, baina zein eredu da hori, Gipuzkoara begira? Gipuzkoara begira eredua, Gipuzkoan behin eta berri osatzen dugu guk eta baita ere esaten dute hainbat txostenek, besteak beste, desberdintasun soziala gero eta sakonagoa dela, gero eta handiagoa dela, gaina desoreka lurraldean ikaragarria da, hainbat herrien eta hirien aldean, eta hori konponduko duen eredu bat, bilatu behar dugu,
erabat. Publikotasuna defendatuko duna, zerbitzu publikoen kalitatea babestuko duena, merkantilismoaren gainetik. Uste dugu zerbitzu publikoak desente kaltetu direla, okerrera egin dutela, kasu askotan, eta horri buelta eman bartzaio. Zerbitzu publikoek azken batean dira Gipuzkoako herritar guztiak berdintasun batetik, herritar guztien berdintasuna bermatzen duza dutenak, ez? Egin batean denek baldin badazkagu oinarrizko zerbitzuak bermatuta, gero, bakoitzak bere bizi proiektuan aurrerago, gorago edo iritsi daiteke, baina behintzat oinarria berdina izan behar du herritar guztientzat. Eta hori da gure ereduaren bitartez bilatuko duguna. Desberdintasun soziala, buelta ematea, desberdintasun hori konpontzea, eta batik bat duela gutxi aipatzen ere bai, ez? Gero eta askoek esaten dute defendatzen dugula beti klase baxuenak, klase ez da baxuenak defendatu behar dira. Baina baita ere gu eredua aurkezten dugunean nahi gara esaten ere bai klase ertaina defendatu behar dela. Klase ertaina desagertzen ari da gure lurraldean. Gero eta pobretuagoa da gizartea, inflazioarekin baita ere, gero eta kaudimen gutxiago dakate gure familiek, eta hori gure lurraldearen kalterako da, erabat. Gure aukera ekonomikoak hazteko, aurrera egiteko aukerak murriztu egiten dira, zenbat eta pobretuago egon. Orduan, klase sozial ertaina babestu behar da, indartu behar da, klase sozial baxuak defendatzen ditugu, RGIa hor dago, gutxieneko diru sarrerak ere bai igo ditugu, hain zuzen ere langile pobrerik egonez dadin, mesedez, hori izan da nik uste azken 10 urteetan izan dugun arazorik larriena, langile pobreak izan ditugu gure artean, eta gu irixi behar izan geha koalizio gobernu batera hori konpontzeko, eta oain 1.020 euroko gutxieneko diru sarrera dakago ja bermatuta, aurten, urtarriketik aurrea, eta baina horri ere bai gehitu bartzaio, hortik aurrea ere bai desberdintasunak badaudela hortik gora, eta hoiei buelta eman bartzaile. Bai ez, eta hortira desberdintasunak aipatu dituzu, desorekak ez, eta Gipuzkoara begira zein da egoera ez, nolako, azken legealdian ez, Jotaren esku izan da, eta nolako Gipuzkoa utzi du holanok? Esan da bezala, gizarte, zerbitzu publikoak ahulduta, gero baita ere ez dugu uste benetan defendatu ditunik Gipuzkoaren interesak zerga bilketari dagokionez. Horren isla dakagu hain zuzen ere duela gutxi iragarri denez, estatu mailan atera dugun zerga berezi horri esker zenbat diru iritsiko denez, zenbat gure zerbitzu publikoen onerako ez, 100 milioi euro gutxi gora bera bilduko dira 2 urtetan Euskadin, eta horietatik Gipuzkoan zenbagatuko dira 40 milioi. 40 milioi Gipuzkoa oso baterako. Eta banatuko dira baitare, fofinaren bitartez, herrien bitartez. Orduan, herri txiki ez zaie sosik iritsiko. Hori ez dago ongi. Hori azken batean, herriek eta udalek lan ikaragarria egin dute pandemian zehar eta egiten dute baita ere gure oinarrizko gure gizartek zerbitzuak bermatzeko eta horrek karga ikaragarria sortzen du ekonomikoki eta orduan herriei ere bai iritsi bartzaie hortikan biltzen dena. Ez dugu lertzen zergatikan aplikatzen zailan aritmetika berdin-berdina jasotzen den diru guztiari. Kasu hau, diru sarrera hau, ezoikoa da, orduan zergatikan banatzen da ohiko moduan. Kontuan hartu da baita ere, ohiko moduan beti Gipuzkoak altzaile geratzen dela, eta ikusten dugu gero konpentsatu egin bertzaiola urtero, badagoela funtsu bat konpentsatzeko, ze orokorrean biltzen duena baino gehiago gastatzen du, baina gaizki banatzen delako biltzen dena orokorrean Euskadin jasotzen den diru guztia. Hori konpondu behar da, zerga bilketa gaizki dago, eta gero banaketa ere bai, ez da orekatua erabat. Eta azken batean hiri handiek besteek, baino proportzioan askoz gehiago jasotzen dute, eta gero zerbitzuetan ez da oreka hori, ez da desoreka hori konpontzen.
Bai, ez da, eta zergak aipatu dituzu, lehenago ere soldata, ez gutxieneko soldata bera, ez, eta koalizio gobernu horretan ere feminismoarekin, talakoekin, pultsua hor erabate hartu izan duzu, eta zuk ere eskatu duzu edo nahi izan duzu, eta horrela aldarrikatu duzu, Gipuzkoarako ere gizarte berdinzaleago bat eta feministago bat nahi duzula. Bai, eta hori azmarratu, feminismoari buruz egiten duguna nahi gaitz egiten gizarte berdinzale baten alde. Zuzen ere, badaude hainbat oso argi adibidez, sektore ekonomikoak, mundu guztia azkagu, ez dakit hirigintza, eraikuntza, zaintza lanak eta horrelakoak, eta badaude erabat feminizatuta dauden lanak, ez? Eta lanbide horiek normalean oso egora lan baldintza txarretan daude, normalean gutxieneko soldata jartzen zaie, ez dakigu zergatik, zergatikan, norbaitek azaldu beharko du, zergatikan etxeko zaintzaile batek kobratu behar duen gutxieneko soldata, eta igeltsero batek hori baino gehiago. Kualifikazio maila ez da askoz ere altuagoa besteana, bile dakate beren sektorean kualifikazio maila neko antzekoa, baina batek askoz gehiago kobratzen du bestea baino. Zergatik, hori dago, hor dago jendearen zerraberako soldata arrakala, ez? Eta hori konpondu behar da. Feministatuta dauden sektoreak sektoren duintasuna bermatu behar da, lan baldintza horiek hobetu behar dira. Eta hori da azken batean defendatzen duguna, ez? Ongi dago esatia, zenbat, normalian gizonenak izan diren ogibideetan emakumeak gero eta gehiago txertatu behar gehala, dudarik gabe, baina normalean emakumeenak izan direnetan ere bai gizonak txertatu behar dira. Desoreka hori ere bai konpondu behar da pixkanaka, eta nola ez soldaten bitartez hori konpontzen da askotan, normalean aukeran, inork ez du aukeratzen soldata basuena daka lanbidea, ogibidea, ez? Orduan hor ere bai badakagu zer esana. Adibidez, herrietan ikusi dezakegun adibide bat oso sinplea garbiketa da. Kale garbiketa maskulinizatua da eta eraikinen keza garbiketa feminizatua. Eta soldata desberdintasuna 25%koa da, gizonen alde. Batek azaldu dezake zergatik kalea garbitzea 25% gehiago ordaindu behar den eraikinak garbitzea baino, edo zergatik ordaindu behar den 25% gutxiago eraikinak garbitzea, kalea garbitzea baino. Hor badakagu adibide bat, feminismoaren bitartez konpontu daitekena. Esan genuen, genero perspektibarekin aplikatzen derinean politikak hori konpondu behar daiteke. Eta hori da feminismoaren bitartez aldarrikatzen dena politikan. Beste esparru batzuetan, beste gazatuk, baina politikan feminismoa bultzatzen da horrelakoak konpontzeko. Bai, ez da injustu gaurko eguna da, soldata arrakalaren aurkako eguna, nolabait esataren zehazki ez izena nola den, eta horri doia mendiak, ez, egunaren karietara esan du martxoaren 8 ez, jai egun izatea proposatzen duela. Bai, ikusi genuen duela 2019 izan zen uste dut, benetan martxoak 8 hartu zuenian ikaragarriko, potentzia bat bihurtu zen mapatian egunura, baina batez ere greba orokor bat deitu zelako, eta orduan kaleak bete ziren emakumez, eta eslogana oso argi zegoen, gu gelditzen baldin magea, mundua gelditzen da, ni planto. Eta ez dakit jaieguna, nik uste dut, hobe dela grebaren espirituaz galtzea, ze jaieguna daudena, adibidez, maiatzaren bata langileen eguna, azkenean jendeak hartzen du jaiegun bat bezala, eta ez grebarako edo aldarrikapenerako egun gisa nik gehiago defendatuko nuke eta eskatuko nuke berriro sindikatuek greba deitu dezatela, egun horretan, greba orokor bat, ze horrek bai markatzen du aldarrikapen bat ez dagoela horren atzean, ez? Eta da, emakumeak gelditzen baldin bagea, zaintza lanak gelditzen baldin badia, mundua gelditzen dela. Eta horretaz aparte ez, ekologismoari ere heldugura izan diozu, eta justo Gipuzkoan ez, egia da, azken aldean hainbat albiste ikusi ditugula, agian ingurumenarekin lotuta ere ez, izan erraustegia dela ez dela, gero energiarekin parke eolikoak hor, justo Gipuzkoan bada lana egiteko ez da. Bai, ekologismoaren aldetik dudarik gabe trantsizio ekologiko baten alde egin behar dugu eta hor badazkagu erronka handiak. Eta lurralde plan bat egin behar dugu, plangintza bat, hor dagona, nik uste lantzen nahi dira, baina ez dute inoiz argitaratzen edo bukatzen, eta da nola banatuko dugu lurraldea baitare parke eolikoak eta bestelako instalazioak
ongi kokatzeko. Ez zuzen ere, zein kokaleku diren egokienak kontonatuta baita ere bioaniztasunari kalterik gutxiena egitea, bermatzen dela, ziurtatzeko. Eta penarekin eta baita ere kezka handiarekin hartzen dugu nola kanpo enpresa batek erabaki dezakeen zein menditan jarri nahi duen bere instalazioa Norvegiako enpresa batek, edo Suediakoa, edo berdin zaiz zein herrialdekoa, etorri daitekeen gure lurraldera eta esan mendi honen txontxorran jarriko ditut ez dakitzen bat dorre eoliko, haundilena daudena gainera ezagaitare, eta berdin zait bioaniztasuna bere interesa delako hori eraikitzea, eta gero baitare instalazio hori hainbat urtetan Iberdrolaren eskuetan geratzeko. Eta hor, herri horietan baitare, eta hau, aipatuko dut, EH Bildu ez dela horren aurka agertu. Uste dulako, trantsizio ekologiko bat egin behar da, eta orduan ezin dela parke eolikoen aurka egin. Nik uste dut parke eolikoen aurka ez dela egin behar, baina aztertu behar da lehenbizi lurraldea eta nun ezarri behar diren. Hain zuzen ere esan dudan bezala, bioaniztasunari kalterik gutxiena eragiteko. Agian kokalekuak egokia dira, baina ezin du kanpo enpresa batek erabaki hori. Hori gure lurraldearen erabakia da, nun kokatu gauzak eta nun instalazioak. Zubietako zarroztegerena. Hori ja, ikusiko ditugu, ze gutxi gora bera, ja hasi dira, gero eta txosten gehiago agertzen, salaketak egon ziren guraso sor dago, eta eskertu bartzaile egin duten lana, eta ez dutela amore eman, eta kutsaduren jarraipena egin dutela, detetatu dituztela, txostena bilatu dituztela, EHUko ingenierien laguntza lortu dutela baitare txosten bat ateatzeko, eta ikerketa serio bat eta sendo bat egiteko. Eta atera diren egiak, gainera, egia dira, empirikoak, oso kezkagarriak dira. Ez zen ere, islatzen dutena da, zubietako instalazio hori, hasieratik gaizki egina dagoela, araudia ez duela betetze, hainbat mila geldialdi baino gehiago egin ditula, eta geldialdi bakoitzean isurketak egon direla, toksikoak, gainera, bertara eramaten diren hondakinak batzuk industriari datozela, eta horiek ez direla egokiak, erraustegia eramateko, gero ez duela adibidez baitare helburuetako batzen energia sortzeko balio izatea, errausketa horrek, ez du horretarako funtzionatu, baina hor bai dakagu udari gabe enpresa bat 35 urterako kontratua dakana. Eta bermatzen nahi diogu sarrera ekonomiko bat, enpresa pribatu bati, baina enpresa pribatu horrek ez ditu gauza ondo egiten, eta gaina instalazioa guria da eta gaizki dago, orduan, mesedez, norbaitek, eta hemen nik uste dut, Asensio jauna, diputatu nagusirako hautagai izango dela PSeren-zat, ingurumen diputatua da. Eta honekin beti bota ditu baloiak kanpora, ez du gardentasunez jo inoiz ez, saiatu da gauzei, egiten zaien galderei ez erantzuten, eta horrek islatzen duen gauza bakarra da, gauzak gaizki egina daudela, eta ezakitela nola tapatu. Eta gero, aipatu dudana ere bai, 35 urterako kontratu bat, eta ikusita kudeaketa ez dela ona, eta gaina isurketak egon direla, eta enpresa horri baita ere zuzenean ja dagoeneko 100.000 euroko isuna jarri zaiola abenduan, bate pentsa dezake nola jarraitu dezake enpresa horrek kudeatzen instalazio bat ikusita gaizki egiten ditula gauzak, kontrolak ez ditula ondo ezartzen, kontratu hori ezin da berrikusi edo ez da berrikusi nahi. Galdera hori erantzun mango dioteaz. Momenturen batean, Asensiok berak ere bai. Ez da kontratu hori berrikusiko, benetan enpresa horrek ondo egiten ari ondo kudeatzen du instalazioa, instalazio horrek gure ustez egiturazko arazo larriak ditu, konpondu behar da, berriro martxan jartzea, hobesten baldin bada. Hasieratik esan genuen errausketa ez dela konponbidea, baina behintzat egiten baldin bada ondo egin dadila, eta ez egiten ari diren moduan, gure osasunaren kaltetan, eta gero eta, ikusten ditugu, ze gero azken batean hor dauden akatsak guk ordaindu behar ditugu, bai osasunaren bitartez, edo baita ere gure zergen bitartez.
Aipatuztu osasuna eta egiturazko arazoak ere ez, eta pandemian bereziki agian lehertu zen osasungintzan ere ez, edo hasi ziren arrakalak hor gehiago nabaritzen, bazirenak handiago egiten, eta orain esaterako, Donostia badugu, hor adibide garbia Donostiako ospitalea bera ez, eredua kolokan ere badagoela. Bai, gainera osasungintzaren eredua da, hor bai ez da lurraldekoa, baizik eta Euskadi mailakoa, eta, EAJaren dinamika, beste gai guztietan ikusten den bezala, dena Bilborantz doa. Bizkairantz doa, Bizkaiaren hobe beharrez, eta ikusten dugu, Donostia aldeko sian gertatu dena azken batean da, desmantelatze prozesu horren ondoriotako zer hor badaude hainbat zuzendari eta hainbat mediku ez daudela ados espezialitateak Bizkaira bideratzea ze horrekin, ez? Eta lehen arreta gero eta ahultzearen prozesu horrekin ez daude ados, ez? Ikusten dute beren hainbat urtetan zaindu duten proiektua desegiten ari dela eta osasun saila ez duela konpontzeko asmorik. Baizik eta hori desagertze horretan sakontzeko asmoa dakala. Eta batek esan dezake ez, egiturazko arazoak zeuden, eta saiatzen egia konpontzen, eta 27ko ikusiko dugu, aurrekontua, eta bla, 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 bla. Azken batean dena bla, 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 baina ondorioa da, osasun sailak ez duela konpontzen, ez duela konponketarako biderik benetan hartzen, bileretan hartzen dituen konpromisoak gero ez dela ausartzen sinatzera, hori izan zen azkenekoa, konpromiso bat hartu zuten, baina plataformatik esan zioten baleados, orduan akta sinatu, ez zuen sinatu nahi izan, orduan hartzen diren konpromisoak benetakoak ez dira, eta hori da larria iruditzen zait, ze horrek kolokan jartzen du zen nolako zintzotasuna dakan sailburu baten hitzek zintzoak diren edo helburua dakaten mintzat bakarrikan isiltzeko, arazoak isiltzeko, baina ez konponketarik bideratzeko. Eta guk argi dakago zerbitzu publikoak sendatu behar dira. Ezin dira gure zergak gero eta gehiago murriztu eta gainera biltzen duguna gaizki banatu eta gainera banatzen den horren bitartez ere bai enpresa publikoei banatu. Duela gutxiak zailakin dugu IMQ eta bestelako osasun enpresa pribatuen urteko irabazien 30% Osakidetzatik datorrela. Esan genezake, enpresa pribatuen irabazien eren bat osasun publikotik etortzen dela. Gain kostu batekin, nola ez? Hori etekin ekonomikoaren bila dabiltza enpresa pribatuek. Beren helburua ez da zerbitzua kalitatezkoa eta doakoa izatea baizik eta kostu bat jartzen diote enpresa pribatua direlako eta beren helburua hori da, logikoa denez, irabazi asmoa dakate. Baina zerbitzu publikoek ezin dute irabazi asmoa izan. Defizitarioak izan behar dute, dudarik gabe, baina defizitarioa den zuzen ere mantentzen direlako guztion zergen bitartez. Da hori berdinak egiten gaituena gizarte, zerbitzu publikoa dira. Ez da dira, erronkak ez dira gutxi eta ziurrenik ez beste hainbat gehitu halko zaizkia, aipatu dituzun horiei. Eta tira ez, Gipuzkoako makil hori eskuratzera begira ez lehian nola ikusten zarete ez, izan ere aiotari tronua kentza bera ez da erresa izaten ez Gipuzkoan ez da inon ere. Gizartea eta politika oso polarizatua dago, badakigu, eta nik uste dut askotan azten gehala eta beti gabiltzala sondeoak eta galdeketak eta iragartzen eta bar, eta badirudi askotan elektoralismoan gabiltzala denbora guztian 4 urtetan legegintzaldi oso batean. Gizartea ez dago horretan, eta ez da serioa, ez dut uste serioa denik alderdi politikoen gandik behintzat ibiltza denbora guztian gizartari galdezka ea nor bozkatuko zenukeen zer eta horren arabera gauza bat aurrera eraman edo ez. Nik uste dut benetan hauteskundeak berez badirela ja sondeo nahikoa eta hor ikusten dela bakoitzak zer egin duen, zer egin dezakeen, bakoitzak aurkezten du bere proiektua eta gero gizarteari irarazen zaio. Gizartearengan jartzea urtebete lehenago erabaki horri
erabaki hori, nik uste dut ez dela serioa gizarteak nahiko arazo azkala, eske gogoratzen dut, lehenengo sondeoa iragarri zela, nik uste dut soziometro hau, iazko udaberrian, urte bete lehenago, esaten duzu. Justu pandemia bukatu eta bukatzen ari zen momentu horretan, restrikzioa bukatzen ari zen momentu horretan, gizarte zegoela nekatuta pandemiaz, gogoratzekala oportara juteko, bizitza normaltasunez eusteko, eta momentu hori egokia alda telefono deiak egiteko, nori bozkatuko duzu emendikan urte betera. Iruditzen zait lekuz kanpo da hola, ongi dago egitea, baina hori iragartzea emaitzak izango balira bezala, benetako emaitzak horiek izango balira bezala, hauteskunde zikloa bukatzen da orain, legintzari orain bukatzen da, hauteskunde zikloa orain irekitzen da, eta nik uste dut interesgarria dela gizartea, esaten ez dugu gizartea politizatua dagoela, gizartea politizatzea ez dago gaizki, politikak gizartearengan eragina dakalako zuzenean. Orduan nik uste dut gizartari irakatsi bartzaiola ere bai, gizarteak ikasi behar du baita ere politikan pentsatzen, eta politika ikusten, aztertzen, eta bakoitzak plazaratzen dituen mezuak aztertzen, eta galdera onak egiten ikasi behar du ere bai, eta kritikoak izan behar du gizartea, irakatsi bartzaio, eta nik uste dut hori martxan jarriz gero hauteskundetan, ikusiko genuke kanpainak, bakoitzan zer dakan, ze proiektu dakan, zer defendatzen duen, eta gizarteak entzungo du kanpainan, bakoitzak zer defendatzen duen, ikusiko ditugu baita ere, nik uste dut hor mugitzen direla asko kanpainan, sondeoak, barra agertzen dira ere bai, eta ikusiko dugu. Orduan, polarizatuta dago orain, baina baita ere erosoagoa delako pentsatzea hau edo bestea, txuria edo beltza, baina gero kanpainan grisak ere bai bagaude. Eta bukatzeko Irunera begira izan ere, egintzaldiaren bukaera aipatu duzu, heltzear da, eta horre postu garrantzitsua ere izan duzu, berdintasunarekin lotuta bereziki, tira hor egon zara lanean, ez da ziurrenik beste 11 gauza egingo zenituen, nolako balorazioa egiten duzu, azken legegintzaldi honetaz, Irundik begira? Oso positiboa. Lehenbizi azaldu asko ikasi dudala. Ikaragarri ikasten da, gobernu batean egonda, udal gobernu batean egonda ikaragarri ikasten da, eta oso esperientzia politia izan da, berdintasunean erronka kristona izan da, hasieran, ez zegoen ia arlorik, euskara arlorik, berdintasun arlorik, eta orain badago arlo bat, ekipamendu bat irekiko dugu, emakumeen etxe bat, aurrekontua hirukoiztutugu baita ere programekin, ekintzekin, urte osoko programa ditugu ere bai, orduan berdintasunean oso pozik nago, altxor txiki bat sortu dugulako, deren artean, taldean, eta feminismoarekin batera, mugimendu feministarekin batera, eta hezkuntzarekin batera ere bai, hezkuntza publikoaren, sare publikoaren eta udalaren arteko harremana ikaragarri hobetu da berdintasunaren alorrean, hezkitetza ikaragarri sustatu dugu ere bai, eta bide politia ireki dut, espero dut nire hurrengoak hartuko dula eta bide beretik jarraituko dula, nibentzat oinarriak sendoak jarri ditut, uste dut, teknikari esker ere bai, eta eskerrak eman nahi dizkiet ere bai, nire teknikariei, berdintasuneko teknikariei, lan ikaragarri egin dutelako, eta hortikan jarraitu dezatela. Eta euskara arloan ere bai, zenolako erronka baina politia, atera da gainera, eta baita ere aldaketa ezain handia, baina aldaketak egin ditugu, eta perspektiban, eta plangintzaldian, euskara normalizatzeko planean, baita ere entitate klubekin eta baita elkarlana hobetu dugu ere bai, euskara sustatzen ari gea baita herrigintzan eta aisialdian ibiltzen diren elkarteekin. Oso politia izan da eta pozik ze helburua hasiera izan zen zeharkakotasun hori lortzea udal barruan, berdintasuna beste departamentuek ere berdintasunean pentsatzen hastea eta klabe horretan lan egiten hastea eta ikusten dira. Batzuk uste dute, batzuetan galdetzen dute ez dakit obratako zerbait ateatzen da edo beste departamentu batzuk zeo zer berdintasunaren alde eta galdetzen dute, eta ondo egin duzu eta ni obretatik egin dute, eta ondo, ze hori da elkarlana udal baten barruan genero perspektiba zeharkakotu behar delako eta pozik horren aldetik. Duela gutxi gainea
egea plegu batzuk eta ditugu, lasteratako dira bai, garbiketa zerbitzuan ere bai, eta hor hobetu dugu ere bai, soldata. Orduan igo dugu, orduan, hitzarmen bat sinatuko dute berehala, nik uste dut sinatu dutela ja, eta garbiketa zerbitzuko emakumeen soldata hobetuko da. Orduan hor baitare, lehen aipatu duna, ez? Eta etxez-etxeko zaintza zerbitzuak ere bai, berantolatu ditugu eta hobeto dago ere bai, orduan, zapozik. Beraz, badira lorpenak, orain zorte on, zure ibilbide berri honetan, demora gaitik hemen utzi behar dugu elkarrezketa, mila esker gaur gurean izatearren. Zuri.